herritik dator notizia, manifestazio bat jende luizia, ate gorrietan zain dago polizia, zazpi grebalaririk entzeko bizia, polizia zainetan polbora daukanez, anasi da pobreen aragia janez, langileen gorputzen kontra susko armez, ogia nahi dutenei egurra emanez. Soinu banda hau, esaten nuen, aurkezten zaizuela zuei sintonia gixan, kriston luxua, proiektu bat aurkezteko olako kantuak izatea, ez? Bai, ez. Ez dakit, hasieran, ez egiten duta, ez? Imaginatzen genuen horrelako zerrekin bukatuko zuen ikono guztiak, ez? Baina, bai, bueno, de hecho, gaur zabaldu berri dute, entzun berri dugu kantua, bueno, kantu honekin hasi zen historia guztia, baina Niña Koiote eta Txiko Zernadoak eta Balak disko bat aterako dute, gira bat egingo dute elkarrekin, eta era guztia bestienatatik, ez? Eta, ostras, betzera behin hori badela polita, ez? Zederra, bueno, aurkeztuko gara, arratsalde on denoi, eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko Marruma Kulturalak proiektuari eta elkarteari ere bai noski, eskaintza luzatzeagatik, horrelako montaje ederra egiteagatik eta hain jendez beteta ikuste hau, benetan poztekoa da, estimatzekoa da. Ni neu Gorka Peñagarikano naiz, Argiako kazetaria, eta bueno, gaur lau egile hauekin aurkeztuko dugu Ate Gorrietan Fisterra komikia, horri lotuta doan biniloa ere bai, izango dugu izpide. Aspalditxotik bazebiltzan egile hauek proiektu honekin lanean, argiara etorri zirenean argi geneukan komiki hau bete-betean zetorrela argiaren ikuspegiarekin, langile mugimenduaren aurka duela 95 urte egindako sarraski bat kontatzen du komiki honek, Ate Gorrietan Donostian izandako gertakariak dira horiek, eta ekartzen ditu gogora oso modu berezian, Urko Apaolaza lankideak liburuaren aurkezpenean Donostian kriptan aipatzen zuen berezia zela soilik formatuagatik, komiki bat egiteagatik eta vinilo bat ateratzeagatik, baizik eta edukiagatik eta duen ikuspegiagatik. Garaiko Donostia hura ere retratatzen du komiki honek, oso argi gainera eta argi geratzen da ere, garaiko Donostia hartan denak ez zirela aristokratak, ez zirela denak aberatsak, gaur egungo Donostian ez diren bezalaxe eta dena ez zela hain turistiko eta hain polita. Horrek guztiak pisu handia du komikian eta hori guztia ere nolabait bada argiarentzat interesgantea komentatzeko, kontatzeko, gure kazetaritzaren bidez, nolabait ere historiaren orrialdeek ahaztu duten eduki hori kontatzea komiki baten bidez ere, historia horiek ere gureak direlako eta garrantzitsuak direlako langile mugimenduarentzat eta gure memoriarentzat eta memoria egiten ere segitu behar dugulako. Komikia eskuragai duzu hemen sarreran 25 euroan, biniloarekin ere eskuratu daiteke, bestela argiaren azokako webgunean ere eskuragai dago. Eta aldamenean ditudan 3 gidoigileak, Lander Arbelaitz, Beñat Apalategi eta Markel Ormazabal, eta Malen Gantzarain marrazkiak egin dituen beste laugarren kidea. Solasaldi atsegin bat planteatu dugu, galdera nahiko zabalekin eta elkarrekin osatzen joateko eran, beraz, hasiko gara, nolabait ere hasi nahi nuen, Ate Gorrietako sarraskia maiatzaren 27an gertatu zen, 1931ko maiatzaren 27an, baina horren aurretik ere gauzak nahiko bero zetozen. Guztia hortik hasten da kontatzen, baina manifestazio horretan ez zeuden soilik ez pasaiatarrak eta ez da ere donostiarrak, tartean galiziarrak ere bazeuden, galiziarrak erreklutatuta ekarri zituztenak, ez da? Bai, arratsaldeon guztioi, egia da, eta izatez erabate konfirmatu ezin baldin bada ere, diote espiritu deontologiko historiko batetik,
zazpin dako modu zenbatzen mazun badira, gutxienez, zazpibitatik bost esan daiteke galiziarrak zirela ez. Egia galiziarrak pasai, eta bereziki Trintxerpen asko fere nagotikan zegura, garrunde hasieran Galiziako herrialdeak bizi duen krisiaren ondorioz, eta beko egin izgarraren boren pasaia dokan suspetzearen ondorio, Galiziar, dexente detorria ziren ja dagoeneko unera ez. Izatez, Trintxerte auzoak, Trintxer baserriaren inguruan sortzen da, 20. hasiera hartako nirengo Galiziar horiek jasotzeko etxeak eraikitzen dituzten da, ez? 1991an gertatzen dena da, greba hasi eta handik gutxira pare bat astetara patroniak edo armadorek gerra konpondu beharrean bilatzen dituztera bestelako zirritu batzuk lanean jarraitzeko eta bidaltzen dituzte kalkoak esaten zaiena Galiziako portuetara bertatikan beste 200 bat langile ekartzeko. Gertatzen dena hori, Galiziar hauek etortzen direnan, aurretik ere Galiziar zorin eremu batetara ohartzen direla eskiro da egitera ekartzen dituzkela ez. Erdia gutxi gora bera, itzuli egiten da bere jatorrizko herrietara, eta besteak gertat delitzen dira, borrokarekin bat egiten dute, eta esan bezala, hilakoetatik Galiziarrak suertatzen dira. Eta ze paper jokatu zuten, grebarekin bat egin zuten, beste batzuk etxera itzuli ziren, ze gertatu zen hor? Erdia gutxi gora bera esaten da jatorrizko herrietara itzuli zela, beste erdia bertan gelditzea erabakitzen du, gehiengoa borrokarekin bat egiten du, eta esan bezala, hildakoen jatorriak, pasieran esan duk, ez dira oso fidagarriak, baina esan daiteke gehiengoa Galiziarrak direla, eta badago pasarte bat ez, eginean bertan, gobernador militarra adibidez, fasaia apotinan manifestariekin hitz egitera, konbentzitu nahian, Donostiara etorre ez daitezela, eta bertan badago pasarte bat, esaten dien manifestarile izan zen ari zaiela, Galiziar berezkin burugo gorrak direla, dokoan gamatin ekite itxatzera eroen manifestazioan gehiengoa ez dut esango, nagusiki Galiziarrak ere bazaudera. Baina, lehenen bertan gelditzea iztupenak eta borroka egin batek. Komikian, azaltzen da langileen greba ez da soilik maiatzaren 27 hortara mugatzen, aurretik ere gauzak kontatzen dira. Zein zen orduko egoera, langileen eskakizunak zein ziren, ze aldarrikapen zituzten? Noski, denago hasi zen maiatzaren batean, eta 3 eskari nagusi zituzten arrantzaleek, ez? Lehenengoa zen, Gran Solera arrantzara ateratzen ziren, Gran Sola atentikoa zen, Hirurehun pezeta kobratzea tartaraz bateari arrantzea egitera. Tuton izan ere, bere garaian ze suposatzen zuen gaur egun gogorra izango baldin bada, kontua katera ez, berdian ze izango zen hori. Bigarren aldarrikapena zen, astean gutxienez jaiegun bat izan zezatela. Eta hirugarrena zen, 15 orduko lan jarduna baino gehiago ez edukitzea. Iria da, guztia perspektibarekin aztertu da dela, baina gaur egungo ikuskuntutik esatez eskatzen ere Galizirena ez ziren kapritxo batzuk, ez? Hori da zera. Akaso bada interesgarriaren maldaina jartzea, Espainiako Bidarroen Errepublika ezarri berri, gauza guztia hankafora jartzen hasten dira, Pasaiako greba kointziditzen du, jaia Estatu Espainiarrean, gainontzeko portu nagusietan ematen diren mugimenduekin batera, ez? Garai horretan ari da Espainiako gobernua lan oinarri horiak osatu nahian, hainbat tokitan Bilbon edo Pasaian kasu greba egitea erabakitzen duten kontestu hori da, ez? Eta Pasaiakoaren ondoren de hecho greba bera ere zabaldu egiten da gainontzeko portuko. Bigarren Errepublika dagoeneko aipatu duzu eta nahiko esanguratsua da komikian bertan ere hasiera partera badago halako estena bat Andereren eta Josiren artean. Hor
etxean uste dut ari direla eztabaidan Josik momentu batean esaten dio, bueno, grebalari hauek badatoz edo asmoa dute Bigarren Errepublika zikintzeko edo Errepublikaren lana zikintzeko, eta nolabait badago gutxiespen puntu bat greba horrekiko. Nik uste dut hori dela, bueno, gaia bera oso komplexua da. Eta nik uste dut, daukan konplexutasun hori dela komikia berak eduki ezaken xarmatako bat, ez? Edo pixkat adierazten saiatu begana, ez? Hor dauden kontraesana, hor dauden kuriositate izatera ere iritsi daitezkenak, ez? Edo paradojak izatera iritsi daitezkenak. Eta bat hori da, ez? Nola, Errepublika ezarri berri batean, hilabete eskaxetara, greba baten, manifestazio baten, gertatzen den Ezkerreko 20. mendeko lanbilen aurkako sarraskirik handiena, ez? Eta, hori ulertzeko ere pixka kontestua ondo ulertu behar dela, eta hor dago, ez? Errepublika, Primo de Riveraren diktadura pikutara dijoa, errekak ospa egiten du, hor sortzen da alako esperantza, ez? Ilusio garai bat sortzen da herritarren artean. Ilusio horiek ez dira gauzatzen. Lan baldintzak, inklusioan gaude, lan baldintzak direna dira, horren aurrean zer egin, eta hor, egoera hori islatzen saiatu gara da pixka bat komitian. Ari gara pixkanaka kontakizuna maiatzaren 27 gerturatzen, baina azken egun horietan ze gertatu zen edo ze gauza izan ziren gakoak greba hori benetan horrela, greba edo manifestazio hori benetan horrela lertzeko? Bale, lehenengo aldiz Pasaiako arrantzale apirilaren 26an aurkezten dituzke laman jabilak patroiei edo armadarei. Esan bezala Madrilen imititzen da negoziaketa bat portu ezberdinetakoa, bertarteten den ordezkaritza bestelako lan oinarri batzute aurkezten ditu, negoziaketa horiek hautsita gelditzen dira, eta falak esaten zuen benitotik, naiz eta ezkerreko indarrak izan, naiz eta Errepublikaren aldeko indarrak izan, bakoitza bere posizioa zeukan, ez anarkisten eta feministek lortzen zuten greba. Irautza sozialerako tresna bezala, eta aldiz, kasu dudan, bai Gipuzkoan eta bai Donostian gobernatzen ari ziren, bai Izquierda Republikana edo sozialistek edo abertzaleek beraiek, esaten zuten, erregimen berriari itzu behar zitzaiola nolabait denbora bat, urratsa eman zitzan. Hilabeteko epea da, Errepublika ezarri eta gertatzen den bitartean, hilabete horretan, posizio guztiek, izugarri areagotzen dira, batzuek kentatu nahi dute egoera, beste batzuek lasaitasuna eskatzen dute, eta guardia zibila sartzen da, eta hau gertatzen da. Nik uste gehiago dela hori, Errepublikari bide eman nahi zioten, eta Errepublika banen gehiago eskatzen zitenen arteko, gatazka baten ondorio eta. Laizte izango da maiatzaren 27 izango dira urteurreneko ekitaldiak, oroimen ekitaldiak. Zer da gutxu gara bera oroituko dena, ze maiatzaren 27an 1991an zertzen gertatu zena, hitz egiten dugu manifestazio baten inguruan, baina nola transkurritu zuen horrek? Hola. Nik uste krisi handi bat suposatu zuela. Esan bezala, denbora oso gutxi bezal gertatzen delako, aztu narratu behar da kontu bat, eta ez eta gertakari larri bat izan, Estatu Espainiak guztian inisio bakarra dagoela, eta hau da Ricardo Barojak egiten duen. Kontua Donostia probaren ostean handikan gutxira, Sevillako Casas Viejaseko sarraskia gertatzen dez. Askotan badago historiaren irafurketa bat, Errepublikaren leheno nutoiek ez zutela funtzionatu, horren arrazoi diruzitze egiten denean, berezik aipatzen da, bizak, errezilera, bizik jendearen kontrako jarrera eta bat, nik uste ez dena aipatzen da, Errepublikak ez zuela jakin ere horrelako landapaztak ondo kudeatzen. Eta Donostiakoa eta Sevillakoa horren abilide handia dira. Ondorioa zein izan zen, Errepublika borrego hauteskundeetan zerak irabazi zuela, lehia Errepublikara honen eskundukoak.
Bueno, guztia, ari gara historia bera kontatzen, horren gaineko irakurketak egiten, baina guztia kontatu duzu zuek komikian fikziotik, eta fikziorako erabilitu zuen 4 pertsonaia nagusi. Bakoitzak bere bidea egiten du, maiatzaren 27ko eguna iritsi arte, bakoitzaren kontakizuna hasten da aurretik, eta maiatzaren 27an bertan nolabait ere juntatzen dira Lauren istorioak. Pixka konta iguzuez, nortzuk diren pertsonaia horiek, ze bide egiten duten eta zergatik hautatu dituzuen pertsonaia horiek. Vale, kaixo arratsaldean lanen testerik askotan. Bueno, gu bagenekin leno honetz egiten duela 5 urte izan zen 80. urteurrena. Eta horren arira, horretan zian reportaje batzuk, horren arira, hasitzen loko inatz, aliak mugitzen. Lekin nimako genuke komiki bat, eta kapetu dira 5 urte. Hori, ideia hasizanetik borobildu dugu arte. Eta helburua zen kontatzea zer gertatu zen sarraskia. Bintzatzen erolako, gehiengoak ez dakila. Hori gertatu dela, eta hori hemen gertatu da, eta oso larria da, eta gogoratzeko modukoa dela. Orduan hori garbi zegoen. Baina ez genuen nahi egin ere ez da txosten bat, ez? Zerretatu da kategorita 1931, baizik eta gehiago literatur lan bat, edo komiki bat, edo beste gantxo bat zekan zerbait. Eta orduan, aparte dokumentu historikoak, eta hori ondo dokumentatzea, eta bere garaian den hasi zen ere bai elkarrizketatu genuen Cristina Novo da, bere aitaren anaia hil zuten kategorietan. Eta behiek familian ondo transmititu dute zer gertatu zen, eta behiekin da bere familiakin bildu ginen, eta grabatu genuen elkarrizketa bat, zer behiek nola biltzen duten zer gertatu zen. Eta hori da komikiaren dizkarretzurretako. Baina horrez gain, nahi genuen aprobetxatu kontatzeko kategorietan zer gertatu zen, ze testuingurutan, nola zen Donosti garai horretan, nola ertzez berdinean normalean kanpoan geratzen dian gauzak, ez? Eta orduan pentsatu genuen, hasieran ziren pila pertsona, gero ginen simplifikatzen, eta erabaki genuen lau pertsona fikziozkoak sortzea, fikzioaren bidez, realidadea kontatzeko. Ez da, orduan, zango dizkizu etzen dira. Bat da, Andere, berak tentxertekoa da, eta berak lan egiten du portuan, eta baka langile kontzientzia, eta pixkat bere bidez kontatzen da, greba nola juntzen, evoluzionatzen, eta emakumeen papera, eta horri buruz hitz egiten da. Gero beste pertsona bada Xebero, Zaguesen, zenean oso txiroa hor bizi den ume euskaldun bat, 10 urtekoa, bere aita grebalaria da, eta bere bidez ere kontatzen da Errepublika, hemen esan dugun zela, hilabete eta erdi lehenago jarri zen Errepublikan, ordura arte, Primo de Riveraen diktaduran, eskoletan dedekatuta zegoen euskara zitzeitea, zigorrak zeuden gainean, eta, Donostiko euskaldunek hori bizi izan zuten, hortik zegozen. Orduan pixkat ere, ikitzen zaigu hori ez dela inoiz aipatzen. Eta, hori kontatu nahi izan dugu, pixkat eskola eta nola zen garai horretan. Eta ere baita ere, Errepublika jartzen danean, irakaslea da oso gertukoa. Baina lehen ez ziren horakoak, ez? Eta, pixkat Errepublika garaiko eskola eta nola zen. Beste pertsona bat da Agnez da Hotel Londreseko garritzaile bat. Eta bere bidez kontatzen da, duela 100 urte ere turismoaren erabile nola zen, nola bizi zuten, hirian ze aldaketak gertatzen ziren udan, ze jende etortzen zen, bera ere bai langile kontzientzia pixka nola hartzen duen, hor dago, eta bestea da Abelin, da gazte erabertzale bat, dagoenan Loiolan soldaduzka egiten. Zeren hori baino ere nahiko berria da, euskaldunok soldaduzka egin behar izatea. Eta joan behar izatea Espainiako arnoa dara, eta kontatzen da pixka urte batzuk lehenago nola Rifeko gerrara zuten zen jende pila bat, euskaldun pila bat ziren Rifen, eta, guzti horiek pixkat ez direnak oso ezagunak, edo jendeak eta pizkina, saiatu gera hori zen testu ingurua, garai horretan. Orduan, saiatu gera pixkat hori kontatzen. Eta dira Zabelin eta hauek soldaduzkan zeudenak Loiolan, juntziren ategorietara, eta horiek izan ziren manifestazioa zetorrenean gelditu zutena, eta pasatzen utzi zietena. Nolabait desobeditu zuten beraien ordena, eta utzi zieten pasatzen, baina gero berago zegoen garen zibila, eta horiek ja baitiro gintzuten, ez? Pixka, jende hori nola izango zen, zegozet ez zuten, nola bizi zuten. Pixka saiatu gera, ari horiek josten, fikzioaren bidez,
iristeko kontatzea garai horretako Donosti nola izango zen. Gauza asko, markatu gauza asko, ikusi duzuen bezala informazio asko erretratatu nahi, hor, eta Malen zurekin sartzen naiz, nola demontra eramaten da hori guztia, komikira, marrazkira, nolako lana izan da zuretzat Donosti hori erretratatzea? Arratsaldeon, ez da bexi izan, asteko nik gertakizun hau ez nuen ezagutzen, eta, hasieran, erronka handia izan zen, ez nolako ezagutzen, tekstu ingurua ulertu behar golako, eta gero baita ere, gai serioa delako, eta komiki moduan kontatua zegoelako, nik ez nekan hor esperientzirik, argudio ilustratuekin nebilen, hasi berria, eta niretzako guztiz berria zen. Eta egia esan, nire ustez eraman hau, eraman du azkenean garaiko Donosti hori ezagutzea, ez azkenean ekin batzuk ez zeuden, hiria desberdina zen, guztiz desberdina. Eta, hortarako argazki asko da ditugu, gareko argazki asko, hor bidearen asko da dute. Gero beste leku asko, ez lehen beste aldatu ez, eta hor adibidez beriarekin, Zapadera Kunien, San Pedrora, eta anatera nintu argazki batzuk. Gero, ez, fidelitasun hori edo errespetatzeko. Eta, gero azkenean, gai serioa da. Zeratu naiz nire partez handik eta fidelena izaten ez, garaiko oso estetikarekin edo janskirakin, eta baino, dia gero kasu askotan gauza asko pixkat asmatu. Eta zein dira hartu dituzun erabakiak, konkreturen bat, esan bazen ezake? Hartu ditudan erabakiak, argi nuen alde bandetik ez nuela ere ez guztiz. Argi utzi baino nire buruari fidela izaten saiatu behar nintzela, baino muga batzukin. Azkenan igual horrekin obsesionatu diterzea, ez da posible. Orduan argi nuen, esan bezala, realitatea errespetatu bai, baina ere bai ez imaginazioa edo petxera zuztea, beko. Bada azkenerako storyboard moduko bat, kontakizu nau, ez dakit behar bada zuzenduko diazu, plano laburrak ditu, nahiko estatikoa, simplea da, ez dakit nola definituko zenuke, indezun marrazkia? Bai, azkenean, egia da, igual komikia ikusten nahizu, igual marrazki moto horiek gehiago ikusten dituzu, igual epimakian komiki batean. Horrek, azkenean da, nire marrazki estiloa igual ez ikuinetan zetormo egon delako, nire referentziak bai hortik datoz delako, eta orduan egia da, marrazki horiek ez itxura hori daukatela. Gero beste alde batetik, badut ere bai, ez zirribordo itxura dizketak. Horiratze azkenean, bidoia ez genuen itxita, luzea zen, ez genekien hasiera batean zenbaterainokoa. Eta orduan, zirribordo moduan, egutera batiko, izan zen, ez erronka mundial. Beste alde batetik baita ere, esaten lezun bezala, nire marrazkiak oso estatiko ziren, oso detaileskoak hemen komikian baizare, baina horrekin bista bat apurtu bat. Badakit gidoigilen bukaerako gatazketako bat edo izan dela, edo burua ustetako bat izan dela, hizkuntzaren eta hizkeraren erabilera. Nahiko buelta eman dizkiozue horri, ez dakit, nahiko ohituta gaude literatur lanak izatea euskara jasoan, euskara batuan, baina hau ez da kasua, lasai egon zaitezkete ulertzen dela erabat, baina badago nahi eta ariketa sakon bat eginda. Kontatu izkiguzu, pixka bat, zein izan diren burua usteak eta zertara iritsi zareten?
kontatu behar da, igual pixkar kontatuko dut, bere asmoa zen duela urte bete amaitza. Orduan, ari ginen ja pixka, zoazela urteak guan egiten horretan, ez da amaitzen eta berozta gutxeago, eta ginen ja, antxukuna egiten ari geha, edo zeiten ari geha, edo agundu dago, edo bizkat ere horrela ez. Eta hor, besteen artean, eta zitzaigun kezka, eta hauek nola egiten barite, euskera batuan. Gine atzeren dagoetan maikan, ez egon sortua nire euskera batua. Gipuzkera ez egitzen behar dute, eta igual batzuk esan dute, bai, Gipuzkera ez da, ez, Gipuzkera ez da. Gure artean ginen, ez gen gila oso ondo nola egin edo, polizian no etzen behar du, erderaz hitzeiten zuten seguro. Baina orduan erderaz hitzeiten zuten guztiak, dena erderaz jartzen badegu, orduan dena erderaz aldeako zego komikia, ez? Ezin dezu egin estatu batu buruzko komiki bat euskeraz. Ez, eta pixkat horrelako gauzekin genbiltzan gueltaka, eta idatzi genion Koldo Izagirreri laguntza eske. Koldo Izagirre ezagutzen ez duenentzat da idazle oso garrantzitsu bat, asko ikertu duena Donostiko euskera, eta inkluso komikiak euskeratu izan ditu oso modu berezian, ez? Eta sarraskia bera ezagutzen zuen. Ezagutzen zuen, bere aita egon zan sarraskiaren egunean horri pasatzen, eta ordu berari idatzi genion, galdera hori menula. Ez genekila nola itzen bat zuten, gipuzkeraz edo ez gipuzkeraz. Ordu metorri zan, eta imeia ez erantzun zigun. Hizkuntzari errespetua zor diogu, hizkerari ez. Eta ordu bera hori zen egun. Eta batek ulertu zuen, berak nahi zuen ulertu, besteak bestea, pendrakoa, eta ez dugu ulertu ze esan behitzen, goldo. Eta orduan geratu ginen berarekin, eta esan zigun. Horrek esan nahi du, narratzaileak esaten duena dena euskera batuan egon behar dela, baina bokadilloetan esaten dutena, aldezula saiatu idazten, esaten zuten bezala, edo saiatu ezkela izkera, ahozko izkera bat imitatzen, ez? Eta orduan bera zitzaigun laguntzen, ez? Eta ere gomendatu zizkigun garai horretan publikatu ziren euskerazko lan batzuk. Horko garai horretako euskerazko hitzak sartzeko, ez? Eta badaude komikian hitz batzuk horrelakoak. Eta orduan bera ja laguntzen hasi zitzaigun puntu horretan. Eta hasi zitzaigun idazten zesan dezu, zesan dena batera, zesan, ez? Zesan dezu, ez? Edo zesan, eta horrela, bizkat animatu gintuen hori egipea, esan zigun. Irizpide hauen barruan, egin zazute kapitulo bat, eta berriro etorri nahi baitzute eta laguntzen zio. Eta gu, hartu genuen, guatzen egu da hori. Eta egon ginen, konversazio guztiak, berak izaten zuen modura jartzen, saiatzen, egin izaten, bai, aidatzeko egu, baina guztiak inekin, eta horrela, eta egin genuen, berak izaten zuena erdizka, komiki osoan pizkat nizimi, no? Ematen dula igual akatsa dela, ez? Eta orduan gero esan gainera, Koldo, barkatu, egin dugu ja, guztia, eta aldezun mesedez begiratu. Eta bertze iruditzen zaizun, eta berriro geratu zen gurekin, hartu zuen komiki hau, eta lehenengo bineta, igual minutu bat behiratzen binetari, ez du bezero hitza berriegia, modernia, kiende, edo italianoa. Eta bera hori eskuz idazten, eta oztu hau zer. Eta egon zan gurekin. Guri burutik pasa. Ez, gu konversazioak, eta bera hor saiatzen zan ekarbena egiten bokadillo guztietan. Eta pasa genuen ordu bete 10 horri egiteko, eta guen izan zuen penga. Eraman dut eta nego dizu. Eta orduan berak hartu zuen komiki osoa, eta bokadillo, igontuen hitzaren zentzu honean frikismoa maila batea gu ez genula igoko nire, doina. Ez? Eta ja esaten zula, hau Koldok ezin du. Hau ondo dago, ez da akatz bat. Koldo Izagirre proposatu dela izatea. Eta orduan, ikusiko zuteko kadioetan, irakurtzeko, dena dago itzengo luketen bezala, batzuk hitz egiten dute modu batera, beste modu batera, batzuk hitz batzuk esate dituzte eta besteek ez, eta horrako. Eta adibidez, polizia eta guzti hori, gure inspidea izan zen, ondo iruditzen zitzaion, bego ezen du, alto polizia! Eta gero, euskaraz segitzen du, horrekin iradokitzen ez du, erderaz zer. Edo horrek. Orduan, holako gozak eta gero horrepan aurkezpenen ez esan eta ere berari izan genion, Koldo ezke oso lagunak gera gure artean eta dirinen inoitz azerretu eta komiki hau egiten azerretu gera gure artean. Enban, benego aldiz, eta ni azerretu ginen pila bat, enban egiturari buruz, kaola hitz egiten eta Epe esan zigun, literaturak ez du barkatzen, eta orduan, geratu ginen,
Orduan, bera, asko zor diogu, eta asko animatu gintun, eta bultzada zigun, eta zor diogu ere, bai, berari. Orduan ez dakit argi gelditu den, hizkuntzak errespetua merezi du, baina hizkerak ez, horrek zer esan nahi du? Ahozkoa jarri dezakezula, nahi esun ezala, simulatzen zunezun jokoa, jolastu dezakezula bokadilloetan, baina narratzaileak esaten duena, eta gola euskera batuan idatzita, errespetatzen dugulako arautik. Zena guztia eta guztia ulertzeko igual ere, ezagutzen ez daitutentzako guztiera komikigileak. Sartu gara saltsa honetan, ondoko borondateen guztiarekin, gibegintzari buruz, ikasi dugu prozesuan bertan, irakurtzen liburua, eta beste, eta oso txiki sentitzen gera, edo horrez, impostoraren sindromea, edo nik hori badaukat, ez? Eta gara, kontestu hori da. Orduan guk, gure bildur guztiekin, gure, abiatzeko nona guztia, eta orduan Kolderena guretzako izan zen, Kolderekin ere ondoan, osatzen ere ozotara. Nahi bestera, rato sartuko ginen, ez? Igual jende sartzareko zona katxa zela, ez? Igual bestiatzi zute itzago, ez? Eta zuk malen, nola bizi izan duzu? Gidoi aldetik hainbeste aurrera atzera ezker eskuin? Azkenean horregatik erabaki nola dibidez digitalki egitea. Azkenean, niri eskuruz marrazte asko guztetzet, baina ni ere bai, enden berria, ez dosi berria. Eta orduan, erabaki duen digitalki egitea, gero askatazin gehiago bitzeko ez kuzentzerakoan, edo ordezkapenak egiteko. Adibidez, azken momenturaino, aldaketa asko egin ditugu, eta beraiek esaten duen ze berriak sentitzen direla, nik bai sentitu dela, bai txikitasun hori, nik ez zuten ditut, eta justu entrebetasun dute hitz egiteko, gero gai asko dakite, nire ustez denotzako izan da, baina, nire ustez azkenean nahiko bolobia datu zen eta polita. Koldo Izagirre aipatuta, Koldo Izagirrek hitzaurrea egin du, eta hitzaurrean badio, maiatzaren 27-aren biharamunean, prensak esaten zuela, una muchedumbre de almas intenta penetrar en la ciudad con fines inquietantes. Alegia, helburu beldurgarria zeukatela manifestariaiek, suposatzen dut, prentsa ere etzela bate aldekoa izan gara hortan. Ez, gaur egun bezala, kasi. Aiko prentxaan gehiengoa, torutxien ez Gipuzkoan, Urrexianen esku zegoelako, ez eta Republika Azaliak izan, Urrexianen esku zegoelako. Hain justu, breba ulertzen zutenak Errepublikaren aurkatoa bezala. Eta ondorioz, diagoneko, eta ez hori diagoneko, baizik eta azterako troitxa Uniropeka iratzen manimo hori adirazten da, ez. Egia da bero, zuten onduna zera batzen duna edo Aliziana bertara, eta hango langile mobilkariak bilatzen nahi baitizu, bestelako titularrak aurkitzen direla, baina Donostiaren kasuan eta Gipuzkoaren kasuan oso argi, beldez bat zegoen, hauek etortzen ziren dira, Errepublikaren aurka egitera eta jarrera hori zen. Eta bero bertatzen dago zagot, eta da, gudean bertan, sarraskia eta urduetera, guezuko amekak amalietan, Gipuzkoako adutaritzak erabakitzen duela gerra ezartzea, eta ondorioz horrelako zeintxura bat, upego asteetan, nun gertakari duko nutiziak ere, ala ateratzen dit, baina bai oso sanguratsua da, bizkiak ikusteko, zen Donostiak edo Donostiako Gorbexiak, ez eta berriro dio, Errepublika Zaleak izan, greba nola honetzen. Gero segituen etorri zen Gerra Zibila, 40 urteko diktadura, eta, guzti horretan, memoria hau, eta zuek bai azpimarratzen duzuek, geratu dela pixka bat ahaztuta. Landerrek aipatu du, Kristina Noborokin egon zinetela, dokumentazio lan oso handia egin duzue. Nondik nora jo duzue eta zer da dokumentatu duzuena, edo, zerrek harritu zaituzte gehien ere, hori ere jakin nahiko nuke. Bai, esan nahi dut, eta kaso ez dugulako esan,
Kategorietakoa da, 20. mendean Euskal Herrian gerra testuinguru batetik kanpo ematen den langileen aurkako sarrasirik handiena. Eta data guztiz da ez ezagunena. Adibideak jartzaren Gasteizen botxo erabiltzen dituzte, Donostian kategorietan 7 gutxienez dakigula, ez. Aipatu du gortak, gero gerra bat dator, baina da beste bi arrazoi edo Donostiak bere irudia proiektatzeko egiten duen iraganaren kontaktizunean ez datorrela oso bat, ez? Halako gatazka sozialak aipatzea. Eta bestetik da, izpideuki dugu kontua, eta da, memoria desebeso bat suposatzen duela guztion, eta hau ez da, Guardia Zibila da, erantzulea, Guardia Zibilak karbatzen du, eta Guardia Zibilak eragiten ditu ere hildakoan, baina gatazka ezkerreko hildarren edo republikaren aldeko hildarren arteko gatazka bada, ez? Eta nik uste horrek ere bai, edo uste horrek zaindu duela nolabait, gertakizun hau nola kontatu gaur egunaz. Nola egin dugun? Aipatu kideek, denik eta bain genuen Cristina Novorren gana, aurretik ere, eta ezagutzen dio, gara ultamagarren urtopenaren kultura eta harremanetan jarri zelako gurekin, eta gero hemeroteka eta historialariak ez da bertakari bat izkutuan egoldena erabat, gaur egun ezagutzen bali badugu, da 95 urte eta mantendu derako gutxi baldin bada ere bere oroimen aria, den historialarien laguntza egiten dugu, ala nola Josetxo Otegi bera dena, eta bero hemeroteka lan handia, eta esan bezala gertakaria bertatu arte baskoko dugu bertako edabidetara, behin ederra egoera ezarrita, beste toki batzuetan, ala nola, Galizian bilegu bat zen dituz. Kontatu Galizian ze zanako betza? Gertasan dago zala kurioso bat, eta da, hemen ja berra egoera ezarri eta zeitxura ezartzen denean, hemengo Galiziar asko gutunak idazten dituzte bertako prentsan publikatzeko, bai? Eta bidez daude gutun lehenengo pertsonan idatziak, hemen imposibilitatea aurkitzea, baina Galiziako bai Bilbo eta bai Santiagoko edabideetan publikatzen direnak, ez? Eta bidez sekulako altxorra di. Ze kontatzen dute? Lehenengo pertsonan dura bizi izan ziten, eta batez ere saiatzen direna da, desueltatzen, hemen ja ez hartzen ari zen bertsio ofiziala, alegia Guardia Zibilak kargatu balen lazuen izan zela manifestariek eraso egin zieterako, ez? Armatu baziko aztela, eta hori izan zen, selkatutako muchedumbre, telena, basardazioa, eta guztu errekin batera, aipatzen zen kontu bat, eta bertxio guztiak esatu dute, eskuak gora, bake seinalea eginez, iritsi zela manifestazioa, elfizen eta londerrek aipatu duenago, aurretikan daudelako Loiako kuarteleko bi oztopo edo bi epreten, non pasatzen uzten dieten, eta manifestariak pentsatu, ez da hori erreko dital daude, eta Siziliako erregimenduak pasatzen zio baldin badu, zergaitik ezin dutzuko pasatzen Guardia Zibilak, ez? Eta horretara iritsi, eskuak gora, eta hola kargatzen dute. Adibidez, kontakizu guztu ere lehenengo pertsonan, Galizia potentza aurkitzen aldea. Eldia bakarian urrengo gunean jarri zuten manifestariek tiro egin zutela, guardezik. Ez? Osea, indiko gaur egon ikusten diren ezerako gezurrak, ez? Kerdua berei botaz, ez? Hori, argitaratik duten, hori zen bertsio bezala. Zen gezurra. 7 hildako bat izan zen Jose Novo, aipatu duzu iloba Cristina Novo. Berak ze kontatu zizuen, komikiaren bukaeran badago pasarte bat komikiko kontakizunetik aparte, bere esperientzia biltzen duzuena. Berak nola bizi du guzti hau, baina urte hauetan behar bada. Oroimen aztu batetik bizi du, konta iguzue. Obian grabatuta daukagu eta oso olako kafe oso urtze bat hartu duen berekin. Eta gauza asko kontatzen zizkigu. Egiar ondo azpimarratzen zuen, beraien familian, lehen aipatu dugu ez, hor badato, 40 urtetako diktadura bat, diktadura horretan hitz egitea berak esaten duen, euskaraz hitz egitea debekatuta zegoen, nola esango nik Guardia Zibilaren ere osaba hildu, ez? Orduan, isiltasun horretatik gatoz, baina berak argi esaten zuen, bere familian
hori, transmititu dela, eta gainera dutzen dut oso ondo, oso detaile askoekin kontatzen zigun, ez? Bere osabaren bizitza, bere osabaren, familia guztia, no? 22 semibeko familia da. 22 semea da, Ez. Pistotor hasiera hor daukagu sarrerako kapitulo txoendako bat, oinarritzen dugun ere dakizun horretan, ez? Eta benetan oso interesgarria. Eta orain zergatik ari da berreskuratzen esango genuke memoria hori. Azken urte gutxian ikusten dira ekitaldi politikoak ere egiten direla horren bueltan. Ze uste duzue, zergatik ari da hau itzultzen? Itzuli berriro diote. Uste dut gaur egun ezagutzen bali badugu gutxi asko, aritxo bat mantendu izan delako edo dela, ez? Aipatu Fosotxotegi, baina laudari beste historialari bat ere kontatu da zekla, ez da kaso igual, eremu akademiko txikizko batean, baina jasota zegoen eta gero alderdi edo, gatazkan edo kontu guzti honen parte hartu zuten alderdi bapitzeko, kide edo pertsonaiek ere bere irakurketa propioak eginak zituzten, baina bapitza bere ikuspegutitik egu da, eta liburu ezberdinetan, baina hortxe ez. Aipatu bat da, nik uste da bizitxoela aipatzea 2017an ja dagoeneko Audido Libertario taldean artistak, gutun bate idatzi zuen erabidetara, eta mobilizazio antzeko bate antolatu zuen. Gero, bigarren susperraldian horagait ematen da 90. urte horrenaren kontura, eta nepe esango duke dela bereziki Donostiako eta Pasaiako udalak, mundu ofizialean, beraien iraganaren kontakizunaren parte asumitzen dutelako. Behin honi egin da, hartzen du bestelako oihartzun bat, nahiz eta berri horiot eta azpimarratzen dit, gulera iritsi baldin bada izan dela, herri egirenaren bitartez. Esango nuke hori, eta unko berota kontzienteago beralako, mustu ezalako hili bat, areta gehi dago, iragana ez bain badugu ezagutzen, gero eta gehiago kostatzen zergula etorkizuna dedikatzea. Zeta orkezpenean esan duen, iraganaz erreginak ezagutzen bain baditugu etorkizuna erreginetik ikatzen jugu. Eta horrako gauzan ezagututa, beste aukera batzuk eskaitzen dizkigu etorkizuna dedikatu, amestu eta eraikitzen. Solasaldia biribiltzen joateko, aipatu duzu hasieran zentzu honeko frikismo bat, eta hori badaukazue, aitortzen zaizue, ze vinilo bat ez du edonork egiten, gaur egun gainera komikiarekin lotuta, eta bi kantako viniloa. Nondik etorri dau? Proposamen asko zenituztela entzun dugu, nondik sortu da viniloa? Apalak 10 kantuko diskoa da behan biz. Elkartzen gara, izerra zartzen ditugu, eta puztu eta ingo dugu da izik, modu bestea, sepulando zerrenda, leprakonek ingo dizkigu, eskatuko dizkigu honi, abestiak papa. Gero oina lura jarri genituen, eta oso... Behin baino gehiagotan esan dugu, soinu banda, komikiare soinu banda jarri dugu, eta soinu banda komikia bera baino hobea dela, ez? Eta behin grabatu genitula kantua grabatuta eta gure artean edo horretzen gaitu nazta disko aterako dugu, edo aterako, edea edo viniloa. Nik uste esan izan da egiten, baina nik uste ere, borobiltzen duela proiektua eta ematen diola ez beste dimentsio bat ematen diola, soinu bandaren kontuak, viniloan izatearen kontuak ere, hola joan beraz, ez? Esan behar da, kodifia handetan dagoela inkorporatua soinuan, QR ditartez eta izten zera musika horretara, eta hori zen hasierako asmoa. Egia da, bite mazo direnat, eta hotxe ez da, ez bite mazo dutita, ea fisikoan edera ez, eta... Ez gara horretan aintzindariak ere, ez? Hor behitu gola niri lakiz betza gutira jungo gaber. Shagnik Torren komikitan, nahiz eta abestirik ez egon, eta kurrerik ez egon, komiki hori guztien badezu, baina inguruan baituzu, bapatean Mikel Lago abesten, bere melodia, eta zure guztiezunan bapatean, ez? Ematen dio horrek ere soinu banda bat, edo QR-en ideia ere atera genuen,
Atikako espetxean Big Luck motin denatika komikia Iara zondatzen dizuet, ez hautzen zaren azute. Komiki horregai badaukas harreran QR bat, eta hori, alatosun joan da bat, espreski sokikakoa da, eta marra ere, limitu osan. Ez egu ezer asmatu gu, Eta zergatik talde hauek, entzun dugun lehenbizeko kantua, zen Niña Koioterena eta Balarena, nola izan da erabakitze hori talde hauek izatea, eta nola jarri zarete kontaktuan zer? Bueno, esan bezala, apalaren hasi gara esmazioan zantuko disko bat egitea, nik zelanda sonoraz hitz egiten ari ginera, Nikolazu da zaintzu bat eta lortu da oso argi bat. Eta bazuen, Komikiarekin eta kontatu nahi ginduenarekin, ez. Azken hori abestie atera dira, benungoa, ditzun duguna Niña Koiotetxuko Tornado eta Balarena, hau dator, Bala, talde galiziarra, bi galiziarrek osatua, horrelako konexio bat, kategorieta Itxaurrondo, eta galizialen artekoa, ez, eta gainera, bezu musikazu egiten dute, komikiaren hasieran erabiltzen dugun, Abilesta de Talamanko zen, poeta galiziarraren testu bat, ez, hori baina performatu egiten ditu, eta horrenera ekartzen dute. Hori bai da oso gauza lotukoa, ez, Donostia Galiziaren arteko lotura hori, eta bigarrena hori koplak eskatu bolizkien, baina bazte guen bertsolariari, ari da, baina zorostasunarekin zua biondo definitu du kopla hori inditarpez egun horretan gertatutakoa, eta koplak izan da, ez da horiak eukien ditu, baina bastante natural atera zitzaigun dairi bengana jotzea, oso poplero iruditzen zaizigun maila batean, eta hori izan ziren banakarretin harremanetan jarri, eta hori berriro beskia ekuazioak barruan sartu, eta beskia hau zuten. Eman hilabete batzu berriro behituko beste lehen. Koldo jarri festo bat, ari musika. Pero nik hasieran flipatu nuen, zerren nien zirriborroekin negoen, bakoitza bere kapitulakin da batean banda sonora jarri gordu nik, gogatzen. Bueno, mazela, zi. Ez, baina pixkat bat zen eguruan izan da gertaera bat ez dagona gure memorian hain egitzatua edo ez dakaguna material asko. Komikiak irudikatu egiten du, ez? Irudiak daude, ikusi dezakezu, guk ez da gai filmi bat egiteko, baina komiki bat bai. Orduan komikia irakurtzen duena, baina utxu gora bera ikusi du nola gertatzen, ez? Eta komikia dago lizentzia libreekin eta publikatuan, beti nahi badu kartel bat edo zer gauza egin, iruditeri hori nahi genuen sortu, eta berdina da kantekin, ez? Ja kantak sortzen dituzu, pertsona bat ez da komikira irizten, kanta hori gustatzen zaio, kantaren irezenteatzen da zer loratu zen, eta zan pixkat materiala sortu, gertatu zen hori, ez dadin anzturan hori, edo anzturatik berreskuratzeko pixkat herri kulturaren bidez. Historio bohar bat ja egina dago, hortik pelikulara, paso batzuk hemen berko liareteke. Galderari badaukan horbaitek, bestela ari garaia, bai? Galderari? Komentari hori, bali? Iruditu zait, aurkezpen aberasgarria euretik egunera, eta eskertzen dut benetan euskararen erabilaren inguruan egin dezuten aipamena. Nik oraitik ez dut ikusi eta kriston interesa daukat komikia irakurtzeko, eta pentsatzen dut oso baliogarria izango zaidala euskararen erabileraren inguruan egin dezuten aipamena. Egin dezuten lanarengatik zorionak. Azkenean nire ustez komiki honetan helburua ditzen, garrantzitsuena ez historia hau, bertakizun hau gaur egunera ekartzea da, ez jendeak ezagutzea, eta azkenean ere ustez landarek izan duen lezela oso gara bisualan ode, eta hori aprobetxatu dugu. Bida oso baita. Animatzen animazete, eskatu, mikrofona auto. Ni broma hemen komiki batzuk aurkeztu ditugu, eta broma bezala hasi nuena, ematen du errepikatzen dela behin eta berriro. Eta gauza da. Estatu Batuetatik eta horrela komiki bat iristen zaigunean, normalean dago gidoilari bat, dago marrazkilari bat, eta gehienez entitatzaile bat.
Euskal Herrian ez dakit gauza kaleratziz egiten ditugu, baina bi edo hiru gidoilari izateak zergaitik. Orduan, bakoitzak rolen bat hartu du bereziki, edo zergatik izate hiru gidoilari, esket, hori komiki guztietan pasatzen da, Antikapitalista, bera da. Eta laguna. Aurreko handotazuren apala itzupe ipatutako komentarioa, aipatzen dituzun komikioiek dira Batman, Marvel, konpainia handiek sortzen duten edo egiteko duten lan modu, ez? Egia da. Frantzian bai, egula badutitu, hori da Euskaldunun beste berezitasun. A ber, txon, esan behar dena da, nire ustez, komiki bat egitea da kriston lana. Ni bero junturatu naiz, zatuta bero. Berezen ban, aparte historia txatu, fikzioa, mutiko nintzen pasatzen zaio. Eta guzti hori, nire ustez, nire zaila gintzit zaidan. Eta horri honetan hiru lerro, lehenengoa laukia, gero luzea, gero ez dakizte, gero netiba, gero bezea, osea, hori da kriston lana. Eta odun, gu hiruro laguna garenez, esan genuen, ni kapitulo bat, zu beste bat, eta zu beste bat, eta da lana banatzeko modu bat, eta alare 4 urte pasatu dugu egiten. Batek, zeren ez gara profesionalak, ez gaude hortara, ez zaude 8 ordu hortara, zaude zure lana egiten duzu, zure militantzia egiten duzu, batzuk umea lokartzen duzu, eta orduan jarri zaitezke pixkat hori egitea, orduan nik uste dut batekin bako gaztun gidoi osoa, Gidoia tira, malen orentxe dago, teixatzen bale, egin marraz tirari egiteko danik. Gauza, gidoia zeitzein da, eta gero enkajatzeko hiru gidoiak kapituluen jarrepen. Hori da, lo que zantzia literaturak ez dula barkatzen. A ber, bueno, ez dakit, igual ere, lehen aipatu dugu, baina gu ez gara komikilariak, hori ezagutzen zigatan, nik horretu osatxeaten zerretun, komikia ez dugu bezun da. Baina, nire karrik ez nintzen hau salten, ez. Orduan, jonuen landarreinen eta martenen dana pixka eta hau proposatu zeta bat, eta nik egia esan, taldean lan egitea ez da erresa, baina nik ustez gero emaitzak hobeak direla taldean lan egin nahi ditut, bere utxuneak honek betetzen ditu, ni betetzen ditut besterenak, eta nik uste dut, batetik, jakin degula, bakoitzak beretik ekarpena egiten gidoiari begira, eta ni alde horretik oso kontentu nago. Gero uste dut oso zaila dela, bai, ez du barkatzen hori da, gero, nik egia esan, eta zintziok hitz egin da, ezagutzen eman badakin ere nahiko egoskorra naizela, baina, egia da zuekin amore ematea nahiko horrexa egiten zitzala, zenik esaten nuen, hau ez bali maudea dozer edilarekin, zerbait negatik izango da, eta, biskat, konfiantza hori transmititzen zidaten, gaur egunare gehiago usteet, egintzakela horlako saltxe batetan egon horrekin sartuko, eta nik usteet horrein ere erraztu duela, eta niz eta erraztu duen, ez da beda, polita guri du gure artean, ez da, baina, prozesua bera ere oso polita izan dela, ez da oso interesgarria. Gero kuriosua zen ere bai, nola bakoitzak bere idazteko modua duen, ez? Pero bakoitzak gidoi tekniko bat desberdin egiteko zuen modu kuriosuak ere. Batek betai askoekin, besteak igual askatasun gehiago, beste igual zakit hori kuriosuak izan du. Euskal Herre, gidoi egintzan aritzeko modu ezberdina gaude. Egener egiten du gidoi literario bat idatzi eta historio novela moduan kontatu eta gero ilustratzaileak hori hartzen du eta askatasun oso dauka hori gero berak bere nara egiteko. Beste batzuk puten dira, beste estromora duzen daitekena, ez? Euskata storyboard moduan, zirriborro moduan aurkezten zaio gidoi grafiko bat eta gidoi grafiko hori forman handia zaioke. Guk egin dugu erdibidekoa izango zena, ez? Jale zan dugun. Euskat, idoi tekniko bat idatzi, bineta horri alde honetan, ez da izan da bineta, hemen honen markorik ez dauka, hemen plan orokor bat, kontrapikatu bat, hemen ez da izan, Euskat horratu eskribatu, eta hori eta gero esan zuen polita jarri duzuna. Eta hori, eta nik, nolek nire esan, oso polita zen, nik buruan ideia neukan, ez, nire ikerakoan, eta baten ikusten zenun badenek egin dago, hola, nik hau zuen horrela ikusten, moia guapoa, ez? Gero esan behar da, niri eskatasun ongi eman dutela, beraiek gidoi teknikoa pasatzen zidaten, eta ni berdira sentitzen nintzen ez, asko, beraiek azpidatu naiz, pero beraiek
esaten ziatela, gero egin nahi dezuna. Masles, vale. Oain dela gutxi eberenke, eukien un kontua eta zikina eta beraik esaten zuten, bai, iztuetan nahiak esaten zuten. A ber, eskatzen genioen, asko marrazkilariari, gero esan hau aldatu. Zaila da. Zorionak denoi. Eta gero, ja, pixkat malerekin sartzeko ilustrazioetik datzatoz, probatu dezuko pikigintza. Nena dezuko aldira. Eta jarraitzeko... Zaila. Bueno, nire ustez ikusi beharko zelako proiektua den, ze historioa, ze kubero. Ni berteka behekian nago, azinan hau bikastiko zuen izan dit, eta, bueno, behekian nago, ez. Ni bai, ekatu egiko nuke gauza bat, eta dori jaz ilustrazioa zitzeiten herri gera, baina puso honetxe hau, maialen arana. Bueno, azkenengo diseinu guztia bere esku dena, ez da lan txikia izan, eta, bueno, berea ere bat proiektua, asik. Ez dugu, gara, xarri, ex. Bueno, hortxe barra pomposo horren gainean daude komikiak, ikusi ez badituzue, argi dotore horiekin. Biniloa hemen daukagu, biniloa 2 aste barru eritxiko daukerrezpanago. Biniloarekin ere eskatu daiteke, gero bidaliko genuke eskatzen duzuen lekura, etxera. Eta galdera gehiagorik ez bada, gure aldetik eskerrak ematea. Eskertzea lehenik etorretzateren guztioi, Marruma elkarteari, bueno, holako txoko ederra antolatzeagatik eta jende ez bete duzuela. Amaituko dugu biharren bideokliparekin, Nakar eta Gailuren bideokliparekin. Hango, jende gehiena zeneteko azala. Eta ni gero galdezka bata eta beste eta galdezka ibili, eta danak gehienak jon dela zenet, Pasaiako herritik dator notizia, manifestazio bat jende luizia, ate gorrietan zain dago polizia, 7 grebalaririk entzeko bizia, polizia zainetan polbora daukanez, anasi da pobreen araria janez, langileen gorputzen kontra susko arnez, ogia nahi duten egurra emanez. Orain espaloietan argazkiak bilduz, lehengo aristokraten irira urbilduz, turisten ibilia pausake fusilduz, atzoko garrasien antxiak isinduz, soldatak merketa garesti bizitza, nola ez ukabilak borrokara hiltza, arrantzaleak grebotxak darabiltza, eta guardia zibilak arrantzan dabiltza. Borroka bizi beharrean, jornal miserableen arimearrean, noblezia ondartzan berriz zaparrean, arabi mundu talkan hiri bakarrean, ez daitezela aztu haien oriulatzak, grebak eta pankartak asambladak martxak, bizirik dira lehengo borroken ardatzak, lore gorriak erne ditzala maiatzak.
Yo de la CNT. Eta ze jende klasestan, ni 39 junitzen nian, trintxepek bilatu da jendea oso ona.